non ikusiko ditugu Googleko tresnak nola funtzionatzen duten, euskaraz jartzeko zer egingo dugu? Hemen goian eskubilan, bai, daude aplikazioak, baina lehenengoa jartzen du kuenta edo kontua. Hor, sakatzen dudanean, ezkerraldean badago jartzen duena datos y personalización. Hor sakatuko dugu, eta behian jartzen dugu. Preferencias generales para la web. Idioma. Hemen sakatuko dugu. Hemen euskara ez badago, añaditu idioma honetan sakatuko dugu eta bilatuko dugu hizkuntza. Bai? Euskara jarrita baldin badago, orduan ja hemen sakatuko dugu, eta momentu horretatik aurrera, web orrialdean sartzen garenean, Googleko aplikazio guztiak ja euskaraz egongo dira. Bai? Hemen ja ikusten dugu dena aldatu egin zaigula. Bai? Orduan hemen dauden aplikazioak, ja euskaraz kontua, bilaketa, kontaktuak euskaraz dakagu dena. Googleko web orrialdera joeten garenean, hemen goian eskubian, hasi saioa jartzen du. Hori jartzen badu esan nahi du, oraindik ez garela konektatu kontu batekin. Ze kontuarekin konektatuko gara? Ikasle bakoitzak izango du Googleko kontu bat. Email batekin eta pasahitz batekin, orduan horrekin konektatuko gara. Google oso enpresa handia da, eta tresna asko eskaintzen dizkigu. Tresna asko pentsatzen du Google bakarrik bilatzailea dela, baina Googleko aplikazioak dira bilatzailea, Googleko mapak, YouTube ere Googlena da, albisteak ditu, Google Mail edo Gmail ere Googlena da, Meet, kontaktuak, Drive, Classroom, Hangouts, aplikazio pila bat ditu. Zer da Drive? Google Driveek eskaintzen digu leku bat dokumentuak eta fitxak gordetzeko. Nola dago antolatua Google Drive? Disko guztiak bezala karpetarekin antolatu egiten da. Karpetak ikusten ditugu eta fitxategiak. Fitxategiak nola daude antolatuta? Antolaketa mota aldatu nahi badut, hemen sakatuko dut eta esango dut ez. Azken aldatze dataren inguruan antolatu nahi ditut ez, edo beste modu batean antolatu nahi ditut. Edo hemen goian eskubilan sakatzen badet, dena lista bat bezala ikusiko dut. Dokumentuak partekatzeko aukera izango dugu. Zertarako balio du honek? Adibidez, talde lan bat egin behar badegu, 4 pertsonek dokumentu batekin lan egin behar badegu, nik hemen gehitu pertsonak eta taldea jartzen duen zati horretan besteen helbidea jarriko ditut, emailak jarriko ditut, eta hor emailak jartzen ditudanean, adibidez, hau, orduan ja aukera emango diet dokumentu horrekin lan egiteko. Nik dokumentu bat partekatzen dudanean, gauza desberdinak egin ditzazket. Hemen jartzen ditudan pertsona hauek edo helbide hauek ikusle bezala jartzeko aukera daukat. Nik ikusle bezala jartzen baditut, bakarrik dokumentu hori ikusi dezakete. Ezin dute komentarioak egin eta ezin dute idatzi edo ezin dute dokumentu hori aldatu. Nik iruzkin egilea bezala jartzen badut, pertsona hau edo helbide honek aukera dauka bai ikusteko edo iruzkinak edo komentarioak egiteko aukera. Eta nik editore bezala jartzen badut, pertsona honek, edo bat, edo bi, edo hiru, edo pertsona horiek aukera izango dute nik beraiekin partekatzen dudan dokumentu hori edo horretan lan egiteko. Eta orain, helbide horiek gonbidapen bat jasoko dute eta onartzen badute, aukera daukate lan egiteko dokumentu horrekin. Kopia bat egin dezaket, erabilera aukerraren berri eman dezaket, norbaitekin erekin zeozer partekatu badut eta ez bada egokia, hori egin dezaket, deskargatu dezaket eta kendu dezaket. Beti eskubilan badaude 3 aplikazio integratua daudenak Googleko aplikazio gehienekin. Lehenengoa zein da? Kalendarioa edo egutegia. Google Classroomen irakasle batek etxeko lan bat jartzen duenean, sakatzen badut, hemen ere badut egutegia eta egutegia hau ikusiko dut ja modu handiago edo zabalago batean. Honetaz gain, lehen ikusi dugun bezala, dokumentuak eta kalkulu horriak eta aurkezpenak sortzeko aukera daukagu. Nik hemendikan sortu ditzazket, ero bere aplikazioetara joan naiteke. Nik adibidez, dokumentuak aplikaziora joeten banaiz, hemen ikusiko ditudan dokumentu guztiak. Eta dokumentu gehiago ere sortu ditzazket. Figatzen bagara, hemen ere lehen esan dudan bezala, 3 aplikazio horiek agertzen dira.
gure gauzak antolatzeko aplikazioak agertzen dira. Bai, egutegiak, gure agenda bezala erabili dezakeguna, bai, zereginak, guri gauzak gogoratzeko, eta hirugarrena dira, keep deitzen dena dira gure notak. Hemen nik gauzak idazteko aukera daukat, baina agian ez dira norbaitekin egin behar ditudan gauzak edo momentu zehatz batean egin behar ditudan gauzak, baizik era nik gogoratu behar ditudan gauzak lanak egiteko. Hemen lanean nagoela eta gauza bat jurtzen zaidela, oharra ere edo nota ere sortu dezaket, eta beste gauza bat jarri dezaket. Orduan, hiru aplikazio hauek dira gu antolatzeko erabili ditzazkegunak, gure antolaketa egiteko. Ze aplikazio gehiago ikusiko ditugu? Badaude gauza interesgarri batzuk Gmailean. Bueno, ez eta aipatu, baina aipatuko dut, astu egiten zitzaidan. Telefonoan Google Drive jartzen badegu, esan dugu jertsi behar degula denda ofizialetatik, App Store eta Google Playtik. Orduan, telefonoan jartzen badut, berdin, joango naiz Drive aplikaziora, eta egin behar duan lehenengo gauza da ziurtatu ze kontuan nagoen hemen, goian eskubian ikusiko dut. Bale, kontu honekin nago. Ez nagoela kontu honekin, bestean sakatuko dut. Edo, añadir kuenta emango diot, eta hor ja, beste kontua sartuko dut. Google Mail edo Gmail. E-mail bat jasotzen degunean, zer egin dezakegu? Hemen e-maila ez badugu irakurri, negritaz edo beltzez ikusiko dugu dena, orduan guk artxibatu dezakegu e-mail hori artxibatzen degunean nora juten da? Hemen ezkerraldean dagoen todos karpeta horretara juten da, orduan hemendikan kentzen dugu, gure sarrerako ontzitik kentzen dugu, baina todos atal horretan agertuko litzateke, ez dugu borratzen. Zuzenean e-maila borratu dezakegu edo irakurria bezala markatu dezakegu. Irakurrita baldin badakagu, ez irakurria bezala markatu dezakegu eta berriro negritan agertuko litzateke. Eta hemen, badago aukera bat posponer. Zer da hau? Erlojuan sakatzen badegu, adibidez agian guk 10 e-mail aldi berean jaso ditugu, eta ez ditugu 10 e-maila ikusi nahi momentu horretan, ze agobiatu egiten gara. Orduan ikusten baitu gainetik eta ez badira oso garrantzitsuak, hemen posponer sakatu dezakegu, eta esango digu, bitu gaur ez erakutsi asteburuan. Orduan, hemendikan desagertzen dira ja, eta hemen ezkerreko atal honetan, pospuesto atal horretan agertuko lirateke. Eta ez badegu ezer egiten, asteburuan ja ikusiko genituzke. E-mail bat irakurtzen degunean, zer da ematen digun aukera bat? E-maila beste hizkuntza batean dagoenean, e-maila ere euskaraz ikusi dezakegu. Orduan, emango diogu traducir mensaje, eta ja, e-mailari garaz euskaraz irakurtzen. Aukera dagoela baita ere, eskubiko botoi hauetan sakatzen degunean, pertsonak blokeatzeko. E-mail helbideak blokeatu ditzazkegu. Imaginatu norbait ari dela gure aurrei e-mailak bidaltzen. Gu pertsona hori blokeatu dezakegu, eta hemendikan aurre, momentutu garretatik aurrera, pertsona horren e-mail guztiak spam karpetara joango lirateke, zuzenean. Hemen ere, e-mailak izardunetan jarri ditzazkegu, ezkerraldeko zutabe horretan agertuko lirateke, e-mailak erantzun ditzazkegu, eta erantzuten ditugunean, zuzenean, agertzen zaigu, ze helbidera bidali behar ditugun. Eta emango genioke enviar edo bidali. Nahi ez badegu momentu horretan bidali, hemen sakatuko dugu dagoen irukitxo horretan, eta programaren bio emango diogu. Eta hemen esango diogu noiz nahi dugun e-mail hori bidaltzea. Gmailek e-mailak 3 ataletan zatitzen ditu. Badago principal atala, eta hemen jendeak bidaltzen dizkigun e-mailak erakusten dizkigu, sozial atalean erakutsiko dizkigu sare sozialak bidaltzen dizkigutenean e-mailak hor erakutsiko dizkigu, gero iragarkiak beti ikusiko ditugu, hori da pasada bat, baina hori ezin dugu kendu, batez ere doainikeko kontua baldin badaukagu, eta promoziones atalean ikusiko dugu guk eskatu ez ditugun, eskatu ditugun e-mailak, baina baldin gaude suskribituta. Jarrituko dugu Google Classroomekin eta gero ikusiko ditugu ea galderak dituzuen edo ez. Classroom zer da? Hau ja, euskaraz dago. Classroom da, irakasleek gelak online edo modu semipresentzial batean kudeatzeko erabiliko duten tresna. Orduan,
nik Classroomera juten naiz, hemen ditudan klase guztiak edo gela guztiak, online gela guztiak. Gela batean sartzeko zer egingo dugu, edo irakasleak email bat bidaliko digu gonbidatzen, eta gonbidapena onartzen dugunean esango dugu ze helbidearekin eta ze pasaitzarekin nahi dugun konektatu, eta hemen agertuko zaigu ja gela, edo irakasleak kodigo bat ematen badigu, hemen goian eskubian dagoen ikur honetan sakatuko dugu, sartu ikasgelan aukeratuko dugu, eta hemen jarriko dugu ikasgelaren kodea. Irakasleak eman digun kodea jarriko dugu hemen, eta sartu sakatzen dugunean, ja agertuko zaigu hemen daukagun gela hori. Orduan, nola erabiliko dugu Classroom? Gela batean sartzen garenean, gu gauzak bi modutara ikusi ditzazkegu, korrontea bezala, hemen goian jartzen duena, edo ikasgelako lana bezala. Korrontea bezala jartzen badegu, Facebook izango balitz bezala ikusiko genuke. Azkeneko gauzak goiak ikusiko genituzke, eta lehenago jarri dituzten gauzak behian ikusiko genituzke. Irakasleek lau gauza mota jarri ditzazkete. Alde batetik, abisuak jarriko dituzte. Orduan, adibidez, bihartik aurrera tutoretza ordua aldatzen da eta asteazkenetan 11etan izango da. Irakasleak abisu bat jartzen badu, guk ez dugu lanik egin behar, ez dugu ezer entregatu behar, ez dugu ezer idatzi behar. Da, abisu bat, gu bakarrik irakurri behar dugu. Asko jota, iruzkina egin dezakegu ikasgelan. Hau, ikasgelan ozenean komentario bat egitea bezala da mundu guztiak ikusiko luke. Gero, irakasleek ere aukeratu dezakete horrelako publikazio bat egitea. Argazki honekin edo ikur honekin daukoena, diela publikazioak deitzen dira. Orduan, publikazioak zer dira? Hemen bakarrik ikusiko ditugu eskaintzen dizkigun gauzak. Ez dugu ez da ere ezer entregatu behar eta ez dugu ezer erantzun behar. Agian, esaten digu bideo bat ikusteko. Orduan, bideo bat eskaintzen digu. YouTubeko bideo bat ikusten dugu, eta YouTubetik atera gabe, hemen ja ikusi dezakegu bideoa. Baina, materialetan, horrelako ikurra daukaten publikazioetan ez genuke ezer egin behar. Bakarrik gauzak ikusi. Gero baita ere, galderak jartzeko aukera izango dute. Orduan, galdera bat hartzen dikutenean, adibidez, matematikan bigarren astea, zenbat dira bi bider bi. Orduan, esaten dizu, zure erantzuna, esleituta. Esleituta berdez jartzen badu, zer esan nahi du, guk hori egin behar degula. Batzutan hemen jarriko du lan hori entregatzeko data, beste batzutan ez da datarik egongo. Baina guk erantzuna hemen jarri beharko dugu. Bi bider bi, lau. Eta hori jartzen degunean, entregatuko dugu. Erantzuna bidai nahi badezu, bidaltzen baduzu, ezin izango duzu aldatu erantzuna. Orduan, hori kontutan izan behar dugu. Galdera bat erantzuten degunean, ezin ditugu gauzak aldatu. Eta entregatuta jarriko dit. Hemen, iruzkin pribatuak egiteko aukera daukagu. Nik elkarrizketa bat izan dezaket irakaslearekin, baina hau bakarrik irakasleak ikusiko luke. Eta irakasleak erantzungo luke edo hemen, bakarrik nik ikusteko, edo hemen erantzungo luke mundu guztiak ikusteko. Gero baita ere, batzutan, lanak egin behar ditugu. Orduan, lanak egin behar ditugunean, horrelako ikur bat ikusiko dugu, argazkitxo bat ikusiko dugu, marrazkia ikusiko dugu. Hemen, gure ingurua garbitu dezagun. Epe muga, azaroko 27, orduan nik badakit ja, azaroko 27rako egin behar dudala. Zure lana, esleituta. Honek esan nahi du, gogoratu, berdez bali dago, egin beharreko gauza bat dela. Guk egin degun lana, hemen gehitu edo sortu. Hemen sakatuko genuke, eta lana ja egina bali madakagu, hemen sakatuko genuke Google Drive-etik aukeratzeko. Edo, esteka bat sartzeko aukera daukat, agian esaten didalako, lana dela, web orrialde bat bilatu, eta ez dakiz zer buruz egiten duena, ez dakiz zer egiteko. Ordenagailutik ere, fitxategia igotzeko aukera izango nuke. Edo, eginez badaukat, momentuan sortzeko aukera daukat. Adibidez hau, marrazkiekin egin beharko nuke. Marrazkiak hemen emango nioke, eta zuzena sortzen duenean ja, aukera ematen dit dokumentua egiteko. Eta bukatzen dugunean, zuzenean ja, itxiko genuke pestaina hau, eta hemen ja egongo litzateke.
Epemugua pasa bazait, hemen jarriko du, entregatuta edo berandu entregatuta. Orduan nik ikusko nuke berandu entregatua izan dela. Ikusten baitu gauzak ikasgelako lana bezala, kronologikoki ikusi beharrean, antolatuta ikusiko genituzke. Bai? Ikasgaika antolatuta. Nola ikusiko dugu egiteko edo bidaltzeko falta diren etxeko lanak. Guk Google Classroomera sartzen garenean, laizzer zeo zer egin behar badegu, gelaren bekaldean ikusiko dugu. Gaurko zertan lan egin nahi duzu, hemen ditugu bi lan. Gaur bat entregatu behar dugu eta bihar beste bat entregatu beharko genuke. Orduan, nik hemen zuzenean, sakatzen badut, ja, lan egiteko aukera izango dut. Bestalde, baita ere, sartzen naizenean hemen egitekoak atala daukat. Eta goian ezkerra aldean 3 marra ditut, eta hor sakatzen badut, hemen ere egitekoak ateratzen zait. Orduan, zati horretatik edo atal horretatik egin behar ditudan gauza guztiak ikusiko ditut. Ikasgela guztiak ikusi nahi dituzu? Ez, bakarrik gela honetako gauzak. Orduan, hemen goian ezkerrean dagoen menu horretan egitekoak atalean sakatzen badegu, ikusiko genuke egin behar diren gauzak eta gauzak ez baituzte bidali eta nola joaten diren gauzak bidaltzen. Telefonan jartzen degula Google Classroom, hau izango litzateke modu errazana, ziurtatzeko etxeko lanak egiten dituztela edo epe egokian bidaltzen dituztela. Jarriko nuke Google Classroom telefonoa, eta berdina, goian ezkerra aldean daukat hemen dagoen menua eta hemen daukat tareas pendientes edo egitekoak. Ja, ikusiko genuke egin behar diren gauzak edo entregatuak ez dauden gauza, eta horrekin ja nahikoa izango genuke.